Hace una semana dábamos comienzo a la Semana Grande, lo hacíamos bailando en el Cañonazo con las 8 compañías de Euskal Danza que tenemos en la ciudad. Comenzamos bailando la Semana Grande, la hemos bailado a buen ritmo, con buena marcha, con buen pie. Así ha transcurrido la Semana Grande. Ha transcurrido bien porque teníamos 400 actividades programadas por donostiarras para donostiarras. Ahí se ve el pulso y el nervio donostiarra de entidades y asociaciones que quieren dar a su ciudad. Por otra parte, la cara B de las fiestas ha funcionado muy bien. Los técnicos de fiestas, mantenimiento, seguridad, limpieza, movilidad, bueno, todo tipo de recursos ha funcionado muy bien y ha funcionado muy bien porque el público ha respondido. Aquí había un palmarés de los fuegos artificiales donde se ofrece la concha de oro, pero creo que la concha de oro de verdad, la grande, se la lleva este año el público, por convivir bien en su ciudad, por responder bien a las fiestas, por poner buen ambiente en la calle, porque hemos tenido unas fiestas más seguras, hemos ensuciado menos y además hemos usado más transporte público. Creo que no podemos pedir más a las y los donostiarras y a todos los que hacen la fiesta. Cuando la gente me paraba en la calle, distintas conversaciones que he podido mantener, todo el mundo destacaba lo mismo. Me decían, oye, qué buen ambiente hay en la calle, qué ambiente más sano, el buen rollo ha conquistado la calle, se está en armonía y la gente quiere participar. Y ese es el fin de la Semana Grande. Desde el departamento de fiestas, cuando se organiza algo es para generar buen ambiente. Y bueno, creo que este año, una vez más, así lo hemos conseguido. Respecto a la seguridad, un buen dato, hemos reducido en un 45% los delitos respecto al año pasado. Y eso es, entre otras cosas, porque durante todo el verano hemos tenido más de 100 guardias municipales extra patrullando por la ciudad, patrullando junto a la Ertzaintza. Por lo tanto, los datos hablan por sí solos. Cuando se colabora, se mejora. Allá donde la Ertzaintza y la Guardia Municipal colaboran, los datos mejoran. Por los puntos móviles avanzados, donde la Guardia Municipal tenía presencia en distintos puntos de la ciudad, y también por una predisposición de las y los donostiarras a que hubiera buen ambiente. Creo que esa es la masa madre de cualquier fiesta y sobre eso hemos construido y funciona. Por lo tanto, agradecer. En segundo lugar, hemos usado más transporte público que el año pasado, 11.000 viajes más que el año pasado, han sido 865.000 los viajes que hemos realizado en Debus. Por lo tanto, esa concienciación por usar el transporte público y las facilidades que se ofrecen, bueno, funcionan, la respuesta ha sido buena. Y por otra parte, hemos sido capaces de generar menos residuos, eso también es importante, y han sido 162 los trabajadores que todos los días han limpiado las calles de la ciudad, para que todas las mañanas la ciudad amaneciera limpia, limpia y cuidada. Por lo tanto, también agradecer esa cara B que hace posible las fiestas. Una semana grande, redonda, con buen ambiente, hemos conquistado las calles. Y bueno, ahora un poco también para que veáis un poco el reflejo de esa respuesta ciudadana a la programación, voy a dar paso a Ana López, a concejala de Cultura y Fiestas, que os va a desglosar un poquito cómo han sido esas respuestas del público en distintos espacios festivos de la ciudad. Beraz, Ana, nahi duzunean. Eskerrik asko, alkate jauna. Berak esan duen bezala, alkateak esan duen bezala, aste nagusia amaitu da, oso ondo amaitu da, balantzea oso positiboa da, baina nahi tokatzen zait orain, ñabardurak ematea, ez, xehetasunak. Orduan, hasiko naiz esaten, jende askorekin hasi ginela, eta zortzian hasi ginen, eta gero eta gehiago egon da, ez? Ikusi duguna da, parte hartze handituz joan dela, egunak pasatzen zian ahalean, ez? Azken asteburua izan da ja impresionante, nola esan, eta Donostiak, intentsitate handiz bizi izan ditu jaiak, bere jaiak, ez? Kaleak eta jaiguneak, bete egin dira, eta jendeak gozatzeko gogoakin zegon. Eta oraindik dago, Oraindik ikusten da, aste nagusia bukatu da, baina, oraindik pil-pilean dago aste nagusi hori. Y todo ello con normalidad. La práctica totalidad de la programación se ha desarrollado con normalidad. Solo ha habido una cancelación, que fue el día 9 en Sagüés, el concierto de Nat Simmons y Aurora Beltrán, por problemas meteorológicos, nada más, pero lo hemos tenido que suspender. Eta aurtengo aldaketako bat hasieratik hasi zen. Kainoikadarekin dantzak eta euskal kulturak protagonismoa hartu zuten. Alkateak esan duen bezala, 8 talde egon ziren gurekin kainokada, ospatzen. Talde horiek izan zian, dantza taldeak izan zian Eskola, gero Axular, Kresala, Trebeska, Goizaldi, Añorga, Herri Dantza eta Antiguotarra. Eta, eskerrak eman nahi dizkiegu. Eskerrak bereziak egun horretan parte hartzeagatik gurekin, Bereziki, eta batez ere urte osoan egiten duten lanarengatik, ez? Jaietan erakusten duten inplikazioa izugarria delako. Eta haien presentzia gure kulturatik eta tradizioetatik jaiotzen den berezko zapore hori ematen dio aste nagusiari eta modurik naturalenean egiten du. Kalean, elkarrekin eta dantzan. Ze dantza ez baita soilik ikusten, dantza dantzatu egiten da. Partekatu egiten da eta festa egiten du. Y uno de los momentos, por supuesto, que va a quedar en la retina de todo el mundo va a ser el día 12, el famoso eclipse de sol. Miles de personas mirando todas juntas al cielo, desde varios puntos de la ciudad, desde Sagüés, por supuesto, desde la Plaza Cataluña, un fenómeno excepcional en San Sebastián, en Donostia, en la Aste Nagusia, ¿no? Que tuvimos además la suerte de vivir colectivamente y que nos deja una de las imágenes más especiales de la Aste Nagusia. Berrikuntzak ere izan ditugu, eta horietako batzuk gainera arrakasta handiarekin. Hiriko babesleku klimatikoak ezagutzeko ibilaldiek aurreikuspen guztiak gainditu dituzte. Talde guztiak bete ziren, eta eskaria hasieran aurreikusitakoa baina askoz handiagoa izan zen. Horrek erakusten digu jai programazioaren barruan bestelako gauzak ere sar daitezkela, badutela lekua, eta hiria beste modu batean ezagutzeko modua ere badagola, gozatzeko beste moduak ere badaudela. Arrakasta handia izan du ere, La tarde se baila, los tardeos. Kursaal eta Leizaola pasea lekuaren inguruan arratsaldez bete da, zuzeneko hau musikoarekin, dantzatzeko proposamen ireki eta parte hartzaile baten bidez. Y las noches han devuelto también una importante presencia de público a las terrazas del Kursaal. La combinación de actuaciones en directo y sesiones de DJ ha funcionado muy bien, y ha recuperado ese entorno como uno de los puntos de encuentro nocturnos de la Semana Grande. Eta Sagües, zer esan Sagüesi buruz. Publiko eta belaunaldi desberdinak bildu ditugu. Han, gau handietako batek gainera donostiar kutsu nabarmen bat izan zuen, Orkesta Mondragonek bere 50. urteurrena ospatzeko han egon zen eta 10.000 pertsona bildu zituen. Hirian jaiotako taldea da, dakizuenez, gure historia musikalaren eta jai giroaren parte dena. Gero hortik aurrera, eduki ditugu, denetatik, Sanguijuelas del Guadiana benetako berbena bihurtu zuen Sagües, Xunek tradizio eta soinu garaikideak uztartu zituen, publikoaren erantzun bikainarekin, 21 eta Malmo 040 taldearen zaleek kontzertua hasi baino lehen, erakutsi zuten beren ilusioa, eta Lia Kalik. Ez genuen espero, baina Lia Kalik 12.000 pertsona bildu zituen Sagüesen. Estilo adin eta musika bizitzeko modu oso desberdinak, hain zuzen ere Sagüesen bilatzen dugun, aniztasunaren erakusgarri. Ez zakiten kontzertuak esperoenetako batek, 7.000 lagun inguru bildu zituen, publikoak abestiak gogotsu kantatu zituen, eta oholtza gaineko gonbidatuekin, tartean 30 urteko ibilbidea ospatzen ari den gozategi kontzertua urte askotan berbena handi bihurtu zen, jauzi, dantza, kalejira, denetatik. Giro bikaina aste nagusiko musika programazioaren amaiera emateko. Y una vez más, como no, los fuegos artificiales. Los fuegos artificiales han sido los grandes aglutinadores del público de la Aste Nagusia, como es habitualmente. Cada noche, miles de personas los han seguido desde la playa, desde la Concha, de Urgul, Miramar, Ondarreta, del puerto o desde la propia bahía, desde las embarcaciones. Pero los fuegos se viven también desde otros muchos lugares de Donostia. Se pueden vivir desde los barrios altos, desde Ulía, incluso desde la Zurriola. No se oye tanto el ruido, pero es verdad que la imagen que tienen, son como pinturas efímeras de luz y color sobre el cielo de la ciudad. Nazioarteko su artifizialen lehiaketak maila izugarria aurkeztu du aurten. Eta, bueno, zorte txarra izan du Bakalluzoren, kanporatu izan behar izan dugu, zalantzarik gabe pena handienetako bat. Bere proposamen artistikoa publikoaren harrera bikaina izan zuen, baina ezin izan genuen, epaimahaiaren balorazioan sartu, zen oinarrietan ezarritako, gutxieneko iraupena ez zuen izan. Eta badugu aurtengo palmaresa, Piroteknia Valentzianak berriz ere irabazi du, laugarren urtean jarraian. Epaimahai ofiziala eta epaimahai gaztea aho batez. Eman zioten gainea bozka. Donostiak egin dituen azken lau parte hartzetan esan dudan bezala urrezko maskor jarraian irabazi du. Zilarrezko maskorra piroteknia Alpujarreñak lortu zuen eta brontzezkoa Xenak irabazi zuen. Herri epaimahaiaren emaitza oraindik ez dakigu, jakitea falta zaigu. Y la Plaza de la Constitución nos ha dejado también, yo diría que lo más espectacular de esta Aste Nagusia, o por lo menos lo más llamativo, ¿no? 5.000 personas se entregaron a puro relajo. A puro relajo en un encuentro en el que baile, canto y buen humor fueron protagonistas. Una propuesta que llegaba por primera vez a la Semana Grande de Donostiarra, pero que ha sido uno de los éxitos de la Semana Grande, sin duda, además. Gastronomia lehiaketak, gastronomia oso importantea da gure aste nagusian, eta aurten gainea izan dugu lehiaketa berri bat, kokotxak pilpilean, eta horrek ere arrakasta izan du. Horrek esan nahi du, mantenduko dugula datorren urteotan, eta ja 8 egunetatik 6 daukate lehiaketa bat, gastronomia lehiaketa bat. Baina aste nagusia ez da bakarrik berrikuntzetatik bizi. Urtero gurekin dauden eta dagoeneko jaiaren parte diren hitzorduak ere erantzun bikaina izan dute. Erraldoi eta buru handiak, zezen suzkoak, ur txirrista, urumeako jarduerak, haurrentzako eta familientzako proposamenak, kirol jarduerak, jendeak bere egin dituen hitzorduak dira, urtero espero dituenak eta urtero berriro gozatzen dituenak. También el deporte rural nos ha dejado algunas de las imágenes más espectaculares de la semana, con un público numeroso absolutamente entregado. Las Herri Kirolak han confirmado una vez más la fuerza y el atractivo que mantienen dentro de nuestras fiestas. Eta nola ez, atzoko eguna, su artifizialen asteari amaiera emateko, Lezea Pirotekniak, bere 150. urteurrena gurekin ospatu zuen. Piro musikala eman zigun eta urrezko amaiera eman zion aste nagusiari horrekin. Publikoak txaloz hartu zituen pieza guztiak, musika eta piroteknia, kolore, indar, erritmo eta sonoritate handiko ikuskizun batean, uztartu baitziren. Euskal piroteknia historiko bati eta Donostiako su artifizialen historiarekin lotura estua duen ibilbide bat egindako omenaldia izan zen atzokoa. Eta ez zakiten jarri zion musika bukaerari, aste nagusiaren amaierari. Donostiak bere jaietan buru belarri murgilduta eman dituen 8 egunei amaiera emanez. Aste nagusiak ezohiko egoera bat ere izan du. Dakizuenez, hilaren 14an, argiztapeneko eta soinuko teknikarien greba deitua zegoen. Profesional horiek kulturarekiko eta gure jaiekiko erakutsitako konpromisoa bereziki eskertu nahi dugu. Ezinbestekoak dira, kontzertu, ikuskizun eta jarduera bakoitza publikoarengana iristeko, nahiz eta askotan haien lana fokoen atzean izan, ez? Haien aldarrikapenak eragin dituzten gaiek elkarrizketaren, adostasunaren eta kontsentsuaren bidez, alde guztientzat erantzun egokia aurkitzea espero dugu, benetan. Y llegamos a lo más importante, porque más allá de las cifras, de los escenarios llenos de éxito, esta ciudad, esta Semana Grande, vuelve a demostrar que la fiesta sucede porque la ciudad la hace suya. Una ciudad que sale a la calle, participa, canta, baila, practica deporte, mira al cielo, sobre todo cuando está nublado, y comparte sus espacios desde el respeto, la igualdad y la diversidad, y la convivencia, por supuesto. Horregatik, aste nagusia amaitzen eskerrak eman nahi dizkiegu posible egiten duten pertsona guztiei. Antolatzaileek, ekoizten dutenak, muntatzen, desmuntatzen dutenei, garbiketa, segurtasunean, larrialdetan eta zerbitzutan lan egiten duten guztiei. Elkarteei, kolektiboei, ez dut bat ere galdu nahi, seguru asko norbait geratuko zait atzean, baina artistei, konpainiei, kirolariei, egun hauetan askotan publikoaren begiradatik urrun jaiak normaltasunez garatu ahal izateko lan egiten duten guztiei. Eskerrik asko baita ere babesleei, laguntzaileei, boluntarioei, asko daude eta bere babes eta konpromisoagatik. Y por supuesto, gracias a todo el público donostiarra, a toda la ciudadanía. Muchísimas gracias a los que nos han visitado, a aquellos que han llenado nuestras calles también, nuestros espacios, por participar, especialmente por hacerlo desde la convivencia y el respeto. Aste nagusia ez du programa batek. bakarrik egiten. Posible izan dadin lan egiten duten pertsona guztiek eta kalera atera diren guztiek egiten dute. Eskerrik asko Donostia, eskerrik asko guztioi. Mila esker.